Iker zuk zer ekarri duzu niretat. Baipatu bezala, 6kotea, 7kotea, 8kotea, gu guazen esatera, hasiera bat hementza profesionaletako txirrindulariai begira, 8kote bat ekarri dizut, 8 txirrindulari, eta hauen artean zer dute aman komunean, 8 txirrindulari hauek zer dute aman komunean, beraien altuera. Altuera edo... Txikiak edo garaiak dira hauek. Garai batekoak dira, batzuk. Bai, garai batekoak. Baina ez, garaiak. Hau da, zehatz mehatz esan da, bat 80, baina garaiagoak diren txirrindulariak. Vale. Txirrindulariak. Hau da, 180 zentimetro, baina gehiagokoak. Orduan, hasteko eta behin izen bat, Miguel Indurain. Miguelon. Miguel Indurain, etzen bat 80era iristen. Ez zen iristen. Bat 88, beraz, hau urrengo batean aipatu beharko dugu. Bueno, baina izango da, ez? Turra irabazi duen horietatik edo itzuli handietan ibili den horietatik altuena. Bai, eta bide batez horregatik. Egin nuenean bilaketa, esan nuen, bale, bat 80 baino gehiagokoak, Miguel Indurain izango da lehengoa, eta ez. Ederra da gainera, bere anaia ere txirrindulari izana, biak ikuste eta biak altuera berdina dute. Berdina. Bat 88, 2 zentimetro besterik ez, bat 80-era. Hemen aipagarri hori bai, zoriondu, Miguel, eskondu berri Saiolako semea, orduan zoriondu semea, eta berare aita izan berri delako. Orduan, zorionak... Aita baina, Aita izan da orain. Eta semea eskondu. Semea eskondu. Orduan, alde horretatik, Miguel pakean usten dugu, eta gaur egun nesken txirrindularitza aipatuta badago abizen bat, esanguratsua edo dana, Baxted. Vale. Hori da lehenengo pertsona aipatu nahiko nukena. Magnus Baxted. Arrazoia da erraldoia zela, bat 83 metro, 84 kilo baino gehiago, hau da, gizonkotea edo... Boxeorako egokiagoen gizon bat. Eta... Txirrindularitzarako baino. Eta honen esanguratsua dela, 2004an, 84 kilo zituelarik, eta bat 83, Paris-Roubaix irabazi zuela. Orduan, irabazi zezakeen lasterketa. Bai. Orduan, bada zerbait polita, aipatzen dela baita ere zeinen gogorra izan zen, azkenean, gaur egun 5 ordu terdian, oker ez banago, ibiltzen dira, berak 7 ordutan. Ia 7 ordutan amaitu zuen. Eta irabazi. Bera labak aipatu du, hori dela irabazi nahi lukeen lasterketa. Zue Baxted alaba. Orduan, bide horretatik, ala da, azken finean, 2 alaba ditu, eta biak txirrindularia. Eta Zoe. Bai? Aipatu duzu, bai. Eta gaur egun Magnus bera ere lotua dago txirrindularitzari, zuzendari bezala. Orduan, bera aipatzen dugu, eta esan bezala, ametsak alabarentzat usten ditugu. Bigarrengoa, nik usteet, dela, abizen luzeak, Johan Van Sumeren. Van Sumeren, Honek, honek, 2011an historia egin zuen, Ruben, gizona bat 87 zen. Bai, altua, Bat 87 zen, eta berak ere, hori, izugarria egin zuen, bere garaian, Ruben, eta aipatu behar da, baita ere, gaur egun arazoat izan zuela kardiobaskularra dena, eta izan zuen horretan, txirrindularitza lagata, eta oroitzapenetatik bai, baina bideoparoa edo... Beste 8kote bat egiteko, bai, arazo kardiobaskularrak izan dituzten txirrindulari ugari, tortzen zaizkitu bentsa bertan burura. Zergaitik izango duten, hori bakoitzaren teoriak gogoetan utziko dugu. Bai, soniko bulbrari. Nathan Van Hoydok. Bai, gaina gazte harrapatutat. Hori guztia. Gero, altuerari dagokionez, bat 82, bat 82 Tom Bonen. Nik uste dut... Bone handia. Badugu pena, esango nuke... Laurrube.
Eta 3 Flandriako Tour, oker ez banago. Bai. Eta egundoko urteak egina, Osa, urte batzuetan gainera nahi zuena eta gehiago lortua. 2006 garren urtean bera puntuai dagokionez lehenengo. Onena. Osa, 2006 garren urteko txirrindulari onena, Tombonen izan zen. Eta, adibidez, urte horretan irabazi zuelako E3, Harelbeke, Gent Berbeden, Ronde eta Paris-Roubaix. 3 Belgikako lasterketak eta bestea Parisen Paris-Roubaix, Frantziako lasterketa. Hemen, aipatu behar da, egin zituela egin beharrekoak, eta adibidez, Frantziako turrean ere 7 garaipen lortu zituela, baina izan zuela zerresana 2008an antidopin batean MDMA detektatu ziotelako. Hau da, esan dugu, batzuk, dopinak eta horrelako kontuak. Honi ez. Honek beste gauza batzuk kontsumitzen zitu. Bai, eta garbi atera zen prentxan, esaten, bai, MDMA hartu zuela, Bergaran dioten moduan ibilitxakua da txirrindulari hau. Eta, bai, horri geratu da, labaindu bezala egin zuelako bere ibilbide profesionalean, baina hortaz gain, ona izan zen. Ala nola gainera, Tainberg mendiak Bonen Hill izena ere hartu du, han egiten zituelako. Norbait pentsatu badu orain, MDMA hartza bizikletan ondo ibiltzeko. Ez baina. Ez ezazue, alako gauzak egin para ez. Baina, egia da, behin hori gertatu eta gero, erretiratu zen, Tombonen, eta azkeneko Paris-Roubaixan, 13. eginagatik, gero NASCARrera jo zuen, eta NASCARren ere egin zituen bere parte hartzeak, edo ibili zen behintzat lasterketan, eta Tombonen azkenean, guztio dakigun ikustet, 80 gorako izen nagusiena dela, edo behintzat, gaur egun agian, Pogačarren itzala badago lasterketa guztietan. Gehien ezagutzen dena izan daiteke, orain arte bota dituzunetek, Indurain ez da. Eta batez ere gainera profil oso jakina zela. Hau da, batzen profil bat nik enuena hartuko gaztea banintz, edo nera bezaroan baldin banegoen, ze... Bonen handia. Bai, turrean ikusten zenuen, eta bonen handia ez da izet, ez du honek, ez errez egiten. Hoi da. Bai, txikitan. Bai. Gaur egun gora itzuliz, Filippo Gana. Aiba. Filippo Gana, 83ko italiarra. Morroskoa. Guapoa. Italiar guztiak bezala. 57 kilometro, orduko, bataz bestekoarekin, errekorra, ordueteko errekorra. Erlojupekoan gaur egungo... Honetarikoa. Bai, honena ez esatearren. Bai, batio eta marra osta altzen tipo bat etorri zen, eta horrek irabazi guztia, baina bai. Eta interesgarriena da, nik usteet, erlojupekoan artista izan dela, pistan edo errekorrak egin ditula orduete azpikotan, baina Tombonen du Filippo Ganak bere eredu, bere referente, eta horren bestez, ametsa badu klasikoetan ere ondo ibiltzeko. Ondo ibiltzea. Orduan, pozgarria aurten ez, baina Milan-San Remo baten ere... Ondo ibili da, Roubaix ere aurten prestatu du, baina aurten ere ez. Aurten ere ez. Ez da bere urtea aurtengo ere ez. Eta berak dioenez, gehien sufritzen duena da, erlojupekoan, ostean, egoten den, aulki edo hotzeat horretan. Aulki bero horretan, sufritzen du gehien, Filippo Ganak. Hori da, siginara egina du ipur masaiak edo... Nahiago du, arrabola egin. Zer baino. Bitarte horretan. Urrengoa. Zenbat guaz? 3, edo 4. 8 ikustekoak dira gaurkoan. Bota. Eta ez, aipagarria hau da Bradley Wiggins. Bradley Wigginsen historia, nik usteet bi daudela, bi historia, badaude, bat da txirrindularitzan. Hau da, lortu zuenean 2008an. 2008an Pekingo Joko Olimpikoetan lortu zuen. Bai.
82 kiloki ibili zen, eta handik urte batzutara, Frantziako turrean, hau da, 4 urte beranduago, 69 kilora. Hau da, 82 kilotik, 69 kilora. Eta turrea zizuen. 2012 urtea, Bai. zeona nahi zen. Orduan, game bat hor dago, Bradley Wiggins eta pixka bat baita ere, txirrindulariek dute profil bat, eta gero pentsakera edo ibilbide bat. Eta honen kasuan adibidez bada zerbait harrigarria, nola profil batekin zetorren, kiloen aldaketa bat, edo helburu jakin batzuk nazkatu zelako, edo irabazteaz nazkatu zelako. Edo esan zuen, guazen probatzera, ea turra irazteko gaina izen. Ozenpik ez duen hartu gala. Kiloak galtzeko. Ez dakit, baina adibidez, esan dugun moduan, Tombonen gustatu zitzaiola gaua. Tomboneni, kasu honetan adibidez, tristeagoa izan zen, ze Bradley Wigginsek lurra jo zuen, edo... Hori ere bai, egia da. Eta azkenean, aipatu behar da, saldu zuela domina, mundialetako domina saldu zuen, droga adikzio... Olimpiar jaukoetako domina. Bai, hori saldu zuen, droga adikzioetan, zorrak zituen, bere busbuaz beste egitekotan ere irakurri nuen, azkenean esaldi bat badu, ez du dirurik, ez du etxerik, ez du helbiderik, eta egoera tristea da. Eta horra aipatu, Lance Armstrong izan zela bere laguntzaile edo bere guardakoa ingeru, eta bere bitartez hasi zela pixkanaka burua altxatzen eta sendatze bide sakon batean. Lance Armstrongek atal oso baterako ematen duen txirrindularia bada. Ez barakarrik berak txirrindula izan egindakoagatik, baizik eta halako gauzengatik. Beste atal baterako utziko dugu. Gaztegia gara, horire aipatu behar, gaztegia gara, Lance Armstrong zuzenean ikusteko edo oroitzapenak izateko. Egia esan nik ez gogoratzen Lance Armstrong ikusi izana, zartu nintzenea hortxe erretiatu zen, bigarren aldiz, eta... Nik adidez bideo horretatik, behitu da, ikusten dezun bezala, banoa berriro ere, baina ze sorte daukagun gaur egun, dugun txirrindularitzarekin, ze hasi nintzenean ikusten guzti hau, zen Sky eta Fromen garaiak. Hau da, aipatu ezela 5 Skyko zijoazten mendian gora, eta eraso metro gutxikoak ziren, eta lasterketa hor erabakitzen zen segundu kontuetan, eta talde bat zegoen, eta aspergarriak ziren zentzu batean. Lance Armstrongek eta izan zuten beraien gorputza. Txirrindularitza asko aldatu da. Eta orain itzultzen ari da, eta hortik gora ipatu, batez ere gaur egungo txirrindulariak, asko zurrutiagotik ari dira jotzen, erasotzen. Hori ere, beste gai bat da. Beste gai bat da, horregatik hemen... Botatzen ari gara, ideiak eta guk atalak ikusten ditugunean, gaur hemendik joko dugu, bestetik gala. Bale. Bota hurrengoa. Itzultzen gara gaira berriro ere, eta aipatu nahiko nuke altu ez ari garela Conor Dunn. Horrek zer dun, 2 metro eta 4 zentimetro. Orduan, berarentzako... Zazkibaloia jokatu zezaken txirrindularia. Baina buru makurra zuen eta errepideari begira hasi zen. Eta zentzu horretan gainera, marko propio bat eginarazi zioten. 62 zentimetroko marko berezia. 2017an Espainiako boltan izan zen, eta 2019an Giro Italian. Egia da, linterna gorria berarentzat izan zela, baina azken finean hori. Linterna gorria zen duzu azkenengo bamitu. Hori da, azkena, amaitzea bada, lorpen bat, eta norbait izan behar da. Amaitu egin behar da. Amaitu egin behar da. Hori ere, bada. Eta 2 metro, 204 zentimetroko gizon edo mutikonek lortu zuen hori, bai Espainiako bueltan eta bai Italiarko Giroan. Bietan, Bietan. Turra falta zitzaion? Bai, honen kasuan zen pixkat ikusteko 2 metrotik gorakoek ere badutela beraien eremu propio bat txirrindularitzan, eta berezitasun horregatikan
biziketa egileek egiten dute zutela, XXL deituriko marko bereziak. Nik ez dakit 62 izen baden, edo 62 izen baden, zuko beto jakingo duzu, eta esango diazu zenbateko denari. Vale. Urrengoa, neskak saiatu naiz, emakume erraldoiak edo altuera handikoak bilatzen, eta topatu dudana da Sara Gigante. Ez. Abizena bai, gigante. Baina altuera ez eta egit, metro perro eta marretik igarotzen den. Hori da, ikusen nuenean, pentsatu nuen. Ze ederra litzatekeen erraldoi. Erraldoi abizena eta Doraemonen lagun erraldoi, txirrindularia balitz. Baina ez, Sara Gigante, ez da, gero sartu nintzen, da Sara Gigantek duen lorpen handiena, begira, da Australian guk selektibidadea egiten dugun bezala, edo ditugun bezala testak edo ebaluatzen gaituztenak unibertsitatea joateko, Australian egiten dute pertzentaila batekin. Hau da, 100 zara Australiako nota hoberenak atera dituzun pertsona. Vale. Eta Sara Giganteren kasuan 89, 95 lortu zuen. Beraz, buruz argia dugu, hankaz arina. Eta aipatzekoa, hori... Baina altueraz, Ez da berea. Baina hori, izkuntza eta... Horrekin zer esan edozu, altuera txikikoak, Ni beti gustuko. Bai, zuere alazara eta... Bai, ez dantzen baten hemen. Geagoak zaretela, ez horrekin esan edozu. Begira. Esan daiteke, baina kaso honetan adibidez, berak doble gradua egin zuen, hizkuntzetan eta geografian. Eta mundua ikusten dabil. Eta hizkuntzak ere oroar entzuten dabil. Sasi horreketan. Baina badator neska bat dela Ellen Van Dijk. Bai, bere izango zen. Ellen Van Dijk da, balaro 22 zentimetro. Baina nesketan listoi hori pixkat. Bai, basoagoa jarri nuen langa, balaro 30 beharrean, balaro gehien, eta horratera zen Ellen Van Dijk, eta bien bitartean, aipatzearen gaia realini dago, italiarra, hartzen dudala normalean Italiako girorako edo handietako, 1,50. Osa, koska, hau da, 1,50koa ertetzen da txirrindulari profesionala, eta 1,82koa ere bai. Ellen Van Dijk, 70 garaipen, 3 aldiz munduko txapeldun, Tour de Flandes bat ere irabazia, eta batez ere, aipatzearen, guraso izen eta hori dana, itzulitzela, eta Krone de Nations delakoa ere irabazi zuela. Bai, ama izan zen, eta ustot, iaz erretiratu berri dela, edo? Txirrindula izatik, o... Bai, 2025an, eta datua ordoa, eta gainera ondo etortzen zait, 2025an bere azkeneko lasterketa, izan zuen Krono de Nation hau. Irabazi egin zuen. Orduan, garaipen batekin egin zuen bere azken. Zentzu horretan, futbolera itzuliz, oroitu nintzen Beatriz Beltrán futbolaria, Errealeko jokalaria izan zena, taren kasuan ere, Realarekin jokatu zuen azkeneko partida ofiziala. Kopa? Bai, erregina kopa izan zen, garaipena lortu zuen, eta gaur egun jarraitu du bere futbolari ibilbidea, baina entzata aipatu, Beltranek Errealarekin jokatu zuen azkeneko partida. Kopa. Irabazi eta aurrea. Eta orduan, bai. Orduan... Erretiratzeko moduan. Hori garaipen batekin agur. Eta amaitzeko zer? Amaitzeko Euskalduna. Ibai Azantza. 2004an jaiotako Iruñerrikoa. Hasi da, erlojupekoan junior mailan irabazi dago, 2022an, jada egin diote kontratua edo hasi da berezea. 2024an Gorlako igoera aipatu duzun horretan lortu zuen baita ere 3. postu bat. Eta altueraz? Altueraz, egia da ez dut aipatu. Aipatu bergoz, altuera. 1,83 da. 1,83, eta Gorlako igoeran 3. Horregatik, ordan. Ez da gutxi. Da, ez du nahi pentsatu, txikitan, guk igotzen ginenean edo
krosean igual gehiago, baina lehenengo postua, bigarrengoa, hirugarrengoa, askotan fijatzen zinen ea buruak non geratu diren. Lehenengoa normalean geratzen da buruz altuen, beraz bera da lehenengoa. Kasu honetan, hau kapaz, ikusten dut, hirugarrengo kaxan egon. Eta bera altuena izatea. Agian. Agian. Ala izan daiteke. Baina, aipatu hori, 2026 arte, Ken Pharmarekin dagoela, kontratu profesionala eginda, eta ea, Euskaldun honek, 80 langa igaro du, altua da, eta ea... 183ko garaipen ez ditu lortuko agian, baina... Bueno, garaipentxo bat edo bi ekartzeko moduan, badago, ondo ez da. Bai, hori da. Eta Euskalduna den inean, sorte ikonena opatzearekin batera, sasi ordekarako gonbidapena luzatu beharko diogu, Ibai Azanzari ere. Baita ere.